Aranguren Telebistak aurkezten dizue Aran Ipuinak. Mari Jainkosa, Zolina. Herrien historia oso anitza da, eta kasu hontan, Zolinako historia euskal mitologiarekin zerikusia dauka. Bazirudien Mari Jainkosa Zolinan bertan bizi zela. Mari, adats luze zuena. Mari, natura ekoizten zuena. Mari, jainko eta jainkosen gainean zegona. Bazirudien gure Mari Jainkosa Zolinan oraindikan, Marizulo izena zuen zonalde batean bizi zela. Orain oso aldatuta dago, haritzez beteta. Baina eguna eta gaua orekatzen duena. Mari, animaliak eta landareak orekatzen dituena. Mari, uzta, emankortasuna eta euria menderatzen duena. Orain, Zolinan bertan, Txurruta bidea hartzen badugu, ailegatuko gara berehala zonalde batera, non ipuruak eta bazaranak Mariri esker hedatzen zirela. Klik, klok, apo bat urmaelaren ertzean. Krok, krok, igel bat jauzi egiten. Bzzz, burruntziak hegan egiten. Mari, Eskoritzeko urmaelaren ondoan, orkatz bat bihurtua, Marik animalien itxura hartzen zuelako, Mari egoten zen jauzi egiten, korrika egiten, ipuruak eta dorreak inguratzen, egun guztia. Eta bere oinatzak uzten zituen lur heze horretan. Klik, klop, apo bat urmaelaren ondoan. Kro, kro, igel bat jauzi egiten. Bzzz, burruntziak hegan egiten. Oso pozik zegoen Mari gure lekuan. Ezpata zarata entzun zuenean. Ezpata zarata. Bai, inoiz ikusita ez zituen gizon armatuak agertu ziren bailaran. Erromatarrak ziren. Eta erromatarrak bere imperioa handitzen eta handitzen eta handitzen ari ziren. Leku batera ailegatu, lur guztia eraldatu, iturburutik ura bideratu haien kanpaldietara eramateko, eta dondorrak aukeratu hortik dena ikusteko eta hesiekin kanpamendua babesteko. Landarea sustraitik atera, zuhaitzak lurrera bota, oreka erabat suntsituta berarentzat ez baitzen garrantzitsua natura edo ingurumena. Bakarrik importantena izan zen gero eta lur gehiago eta lur gehiago haientzat eduki. Klip, klop, apo bat urmaelaren ondoan. Krok, krok, igel bat jauzi egiten. Bzzz, burruntziak hegan egiten. Mari bere onetik aterata zegoen. Ezagutzen zuen zonaldea, orain erabat desorekatuta zegoen. Ai, ene, berarentzat ez zen posible han bizitzen jarraitzea. Eta dakizuenez bezala, 7 urtez behin Mari lekuz aldatzen da. Eta hori izan zen egin zuena. Hodei gorri bat izanen balitz bezala, edo haize bortitz batez leku batetik bertzera bizitzera joaten da. Baina joan baino lehen, klip, klop, apo bat urmaelaren ondoan, krok, kro, igel bat jauzi egiten, bzzz, burruntziak hegan egiten, bere adatsetatik lore batzuk kendu zituen. Eta amodioz, Zolinako hunean utzi zituen. Gainera,. Etxe guztietan eguzki-lore batzuk paratu zituen hango biztanleei babesa emateko eta espiritu ilunak uxatzeko. Mari, agur, egin zun, agur, zonalde herriari. Eta dakizuen bezala, kli, klo, apo bat urmaelaren ondoan, kro, kro, igel bat jauzi egiten, bzzz, burruntziak hegan egiten.